Pasaden larunbatonetan, Tolosa Eskubaloi taldeak Uarte talde Nafarra jaso du Tolosako Usabal kiroldegian. 26 eta 26ko emaitza geratu zen markagailuan eta beraz puntu bana lortu dute bi taldeek. Sailkapenari dagokionean, lehenengo postuan jarritzen du etxeko taldeak 43 punturekin. Bueno, nahikoa ez dakit, behintzat partidu bat gutxiko falta da. Hauen kontra bagenekin zaila izango zala. Ba, nahi bi puntu nahi genitu, baina bueno, ez zinda izan da gustoa, ondo. Bueno. Ba, gorrak zian, hauen aurka izan da liga guztien galdu den partidu bakarra, beraien etxen. Bagenekin oso partidu gorra izango zala, beraien gorrak die, naparrak beti gorrak. Da, oi, ondo, bueno. Da, lehenengo zatin irabazten egin da zen, tarte bat atea deu, ba, Ikerrek esan duen bezala hiru olau gol ezakitzen bat zan. Daino, bigarrengon pixkat ba, makalau batea geha, edo beraiek fuerte go, ezakit. Da, rekortatzen hasi die, guri da igual bildur pixkat esartu zaigu. Hortxe, hau eta jemen partida, azkeneko minututan erabakitzea hola junda. Ba, bai, noain goz, urrengo azte burun jai, azte santuk, eta gero urrengo partida, Iruña goaz, anaidatzunan aurka jolaztea, hoi de gorrak izango je, porque aurreneko ba, laugarren obosaren dihoazte, da gero hortik aurrea, ba, pixka lasaiago, baina bueno, ezin da relajatu eta partio baten. Ba, genekin gorra izango zala, baina, bueno, azkenen empate bat, puntu bat, eta ez dago gaizki. Bintzat, distantzia mantenduiten dugu hauen gatik. Urte hasieran hasi ginen, helburua zen lehenengotariko postutan ibiltzea, fasia iristea, eta guain hola gaude. Eta, bueno, ba, hola segitzen bitartean, ba, ondo. A ber, hemen dikan hiru azteta irabazteun, ze, ja, hainbeste empate, ja, beldurtzeko da, baina, bueno. Hauen kontra empateite bali madeu, ondo ba, besten kontra irabazi behar da, así que... Bueno, ba, hasieran distantzia bat atea de, uste lau golekoa o bost, gehienez. Eta, bueno, ba, hasieran mantendu deu, bigarren zatin ja pixkat jetxi deu gure bai, behai ere hio india, albitrore ez dakit oso ondo zeatu ja, baina, bueno, hoi ez da eskusa. Eta, bueno, ba, azkenen berdinketa eta hortxe gehiatua.